beti jatozte, zauzer urrun dauena, ez? Posibilidade eza, ez? Posibilidade danak deskarteti eso zaritzeko. Mendi tontor batera heltzen zaenean, ez, beste konturatzen zaela beste mendi batzu dagozela, ez? Idazle baten bildur nagusiena, folio zurien aurrean jartzea iseten da. Sarrik esaten man, sarren handiak esaten man. Ezinezkoa dela mundu aldatzie, baina zuk zure ingurue leku puntual baten aldatzie lortzen basun, zuia basabiz aldatzen. Yo creo que lo imposible es renunciar a ser creativo, es renunciar a la libertad. Gaur egunez, bizi dugula egoera baten, bizi garela sistema baten, nun hau zaila da egitea, eske jentia saiatu da, baina ez da lortu. Krisi hitza entzuten hasi ginenetik, apur bat rol bat egokitzuiako, apur bat bera begire egotien rol hori, azken finean etorkizune oso baltz ikustiena, eta apur bat etorkizun hori ezinezko ikustiena. Beti ezazko ezinezkoa dela mundu aldatzi, ez da, ez duzauz, eta ez ezin zuen, zuk itzezu zure borroka txikiz eta zaitu, ez dago itzezu hori, ezinezkoa da zuk aldatzi ez. Eta dala, nolabait gure buruangan sinisteari izten diogula, ez? Ezinezkoa edo utopikoa dana haman komunidadien gauzak eitzi da, danon artien. Ez da, askotan tiretzen dugu bakoitza bere kabuz gauzak eitzera. Ilusinue, alegina, ametsak, honesek izaten diez erregai nagusizenak, ez? Ilusin hori da, nire ustez, benetan honioko jarraitzetune hor mobitzen edo dinamitetan. Oteizak euskal artistak adibidez, bera zoriontxoa zela zaten zeban. Folio zurien aurrean zoriontxua zela zaten zeban. Eta zergaitik, bere asmo, nahi, behar izan eta sormen gogo guztiak isladatu eta asetzeko aukera moten jotzolako. Bakotzak bere denbora libreen saltitxu bat preokupetan zon horren ganien okupetie hori kristonismo. Para mí era imposible estudiar filosofía, era mal visto por mi familia. Era imposible salir de Colombia a estudiar, a buscar otras oportunidades. Txikizen nintzen nien baju eta ergaleztian, eta upilako ikusten egan, giganti, eta hartzen egazen eskuek eta txamarrak eta trastiek enormiek. Iparragirren adibidez, oindekogun leku edo garitoa lortzik izan da. Azkenien hasiera baten astran gertatu zan moduen, san leku bat utopikoa edo. Batek, ez da, txarrixe jartzen dugu, bestiek ladrilluek, gero bigak eta zeitxe zara, ikusi zeitzezu gitzike aldala. Zegoen dela 10 urte gazte batzuk ez baben ezinezko hori imaginatuko eta ez bakarrik hori zino, determinazioa hartu hori posible itzeko. Gaur egun Gerniken askoz ezinezko gehiago ukiko genduzela, ez da. Lortzen duzunien helburu bat edo ezinezko bat, gero be jabetze zara beste ezinezko asko gehiago dauzela. Nitzako astrak horri erantzuten dutzo, hori daroa 10 urte egiten. Utsa da betea, lan filosofia praktikan garatu izan dugu. Nik uste iraultza guztizeko lan sortzen dizela, ezinezkoak imaginetan eta horrek okupetan.